Bueno, hasiko gara aurreko zuzenekoan utzi genuen lekuan martzianitoekin. Baino, ostegunero egiten dugun bezala, aldez aurretik ikusiko ditugu gure ikasleen lanak. Hasiko gara, momentutxo bat, que tengo que pinchar, pinchando. Ikusi ze polita. Hau gure amaiak egin duen ariketatxo bat da. Bueno, abiadura aldetik pixka bat motel, baino, bale. Ikusi genuena jerarkien asuntoa, ba ikusten duzue, disparatzen dituen laserrak lotutak daudela kainoiaren mugimenduarekin. Hau da, aiba, eta sorpresa, zorion sorpresa bat, bai, lehenengoa, nire urte betetzea da gaur. Aiba, txoin momentutxo bat. Jarraituko dugu, mea deskolokau. Eta, joske hau ez nun bukaeraraino ikusi. Berriro ikusiko dugu, ea lortzen dudan, igual jarriko eta lupean, gauza batzuk ikusteko. Pena da, uste dut, amaia ez dagola hemen momentu honetan, ze gustatuko litzaidake galdetzea gauza batzuk. Adibidez, goiko lehiotxo horretan ikusten den laserra bukatzen denean, zergatik egiten du atzera pauso bat, ez? Ikusten da hor puntutxo bat, eta horrek esan nahi du, igual disparoak ez direla independenteak, baizik eta lerro bat gap batekin, edo espazio tarte handi batekin ikusten ditugun marratxoen artean. Hau da, marra luze bakarra mugimenduan, goraka mugimenduan, eta marra horren barruan transparenteak diren zatitxoak sartutak ditula. Horregatik igual gap hori mugitu du, lerroa mugitu beharrean, eta sortzen du efektu arraro bat edo. Bueno, ez dakit. Baina, bueno, ondo, ikusita, aber amaiak gero konektatzen den, eta galdetuko diogu, aber nola egin duen. Gero nik uste dut martzianitoak ez direla vektorialak, baizik eta egin ditula, osea, harrapatu du hortikan, egin du marrazki bat transparentziarekin, edo agian harrapatu du egindako marrazki bat, beltzaren gainean, edo auskalo, baino. Hau da, nahiko forma komplejua ikusi genuen bezala gure martzianitoak egiteko, era horretara egiteko. Baina egin daiteke, ez da imposible. Bueno, voltatuko dugu gara... ikusiko dugu urrengo lana. Urrengo lana da Iñakik egin du. A ber... Horrela. Bueno, hemen ikusten duzue, ja... Zenbakiak... Bueno, honek ere, bai... Adarra, Jose, abertuz nola egin duen? Hemen, Martziano lerroka da, ez, honek trampa egin du. Honek lupean jarriko dut ere. Honek egin duena, da, bale, Martzianitoen asuntua superkontrola dauka. Eta gero sartu du besterik gabe, ez dut osorik ikusten, zuek ondo ikusten? Bale, eskari nahiz, igual, proportzio kurioso dauka.
onak, eskerrik asko, Iñaki. Baina hau guztiz fake da, ikusten duzue ez dela mugitzen timeline, markadorea, hor geldirik da. Bueno, eskerrik asko, zorionengatik, eta hemen soinuarekin utziko dugu, soinua zeukan, ez? Igual ez. Bueno, ikusten duzue, egin dula, aurreko bideoan bezala, pertsonaia aukeratzeko pantalla, aldatu digu tankea, eta beste tanke albada beldurgarriago bat egin du, eta ja, martzianitoak beste gauza batzuk dira, virusak, eta desmadratzen dira, eta hortzen dira. Kim uste dut bai gurekin dagola, manifiestate, hemen txatean, gaixo Kim, martzianitoak, nik galdetu nahi nizun, ea martzianitoak, buklean jarriko dut. Martzianitoak lotuta daude nolako, ikusi genuen bezala daude konposizio batean, edo beraien artean lotuta daude, edo besterik gabe a huevo eskuz mugituta dago kapa bakoitza. Ez digu, erantzuten, eski igual ez dago, Nik hemen ikusten dut jendea dagola, baino ez dakit ze aski zeintzuk diren. Bueno, gero konektatzen bada galdetuko diogu. Baina, ikusten duzue ja landuta daukala, tipografiak, testuak animatzen dira, hemen falso 3D bat dago, aurkezpen pantalla, rekorteak mugitzen direla, hau da ja After Effects aurreratua, pantalla de carga, en fin. Gu ez gea hain urrun iritsiko momentu honetan, baina itzuliko gara gure After Effectseko pantailara. Eta hemen txegaude. Utzi genuen lekuan, gogoratzen ziate, ez? Sartuta geneuzkan martzianitoak lerrokadetan, konposizio bakoitzean, bigarren eta hirugarren, hau da, erdiko lerrokada eta goiko lerrokada berdinak ziren, eta lehenengo lerrokada beste izen bat zeukan, zergatik desintegratu nahi genuelako lehenengo martzianito hori. Gaur beste gauza bat ikusiko dugu. Martzianito hauek oso majoak dira eta oso ondo daude, baina oso estatikoak dira. Sartzen bagara konposaketa honetan, martzianitoak ez dira mugitzen. Nola egin animazio txiki bat maskarekin. Horatzen zarete nola marrastu genuen martzianito hau maskarak erabiliz, ez? Maskara horiek estatikoak izan daitezke, baino baita ere mugimendua izan dezakete. Horretarako, edozein kapan sakatuz,
edozein kapa, maskara duen edozein kapa sakatuz, kasu honetan bezala, goratzen zarete, ez? Aurreko zuzenekoan egin genuen martxanitaren irudia. Ba, bai betiko triangelutxoni emanez, mask aukera agertzen zaigu, eta hau desplegatuz, ba, hemen azaltzen zaizkigun irudi honetan, edo kapa honetan dauden maskara guztiak erakusten digu, kolorez ezberdinduz. Hau da, arroxa, hemengo begia da, arroxa ingurun edo arroxa lerroekin egina dagona, urdina ba beste begia, eta hau laranja hau da perimetroa. Ba, marrasteko balio digu, baino baitare maskara guztiak animableak dira. Animagarriak dira. Hau da, desplegatzen badugu maskaren aukerak, triangelutxo horretan jarri edo sakatuz, lehenengo opzioa da forma de maskara edo, ez? Eta hor sakatu ezkero, beste leku batera joaten bagara, eta leku horretan maskara mugitzen badugu bestera batera, keyframe honetatik keyframe honetara, edo alderantziz, keyframe honetatik keyframe honetara dagoen puntuen posizioaren aldaketak interpolatzen digu. Hau da, programak asmatzen du puntu bakoitzak egin behar duen ibilbidea. Kasu honetan, hartu ditut bi puntu hauek eta igo ditut hor gora. Ba, mugimendu hori automatikoki egiten dit. Eta gauza bera egin dezaket beste besoarekin. Aukeratzeko hau ez dakit esplikatu nuen, edo zein bertizean edo ertzean sakatuz aukeratzen duzu bertize hori, baino gehiago aukeratzeko, eraz berdina daude, bai, botoia sakatuz, harrapatzen dituzun puntu guztiak aukeratzen dira, edo maiuskulas, shift mantenduz, sakatuta mantenduz, hor agertze joan zaitezke ertz bakoitza, puntu bakoitza selekzionatuz. Aldi berean, berriro sakatu ezkero, deselekzionatzen dira. Eta guazen gora eramatera. Ez, behan gaude, guazen posizionetara, eta hemen gora. Zer daukago hemen? Ba, mugimendu hau. Orain ez gea asko sartuko keyframeetan, baino kontuan izan, distantzia hau, bi keyframe artean, distantzia laburragoa izan da, mugimendu azkarragoa izango dela. Eta laburragoa baldin bada, mugimendua azkarragoa izango. Orduan, egin nahi badegu mugimendu zikliko bat, ba, kopiatzen ditugu fotogramak, ari naiz egiten copy-paste, Ctrl-C, Ctrl-V. Aurreratzen naiz, eta egiten dut Ctrl-C, Ctrl-V. Orain, eramango ditut fotograma hauek sekuentziaren edo konposaketaren hasierara, eta play eman ezkero, ping, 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 ping. Truko bat, aukeratu ditzazkegu keyframe pilo bat, eta egin copy-paste. Banan egin beharrean, egin dezakegu copy-paste. Paste, paste, paste. Horrela daukagu, momentutxo batean, ba ikusi zenbat, 18, 15 segundutako animazioa. Pin, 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 pin. Begiekin, pues gauza bera egin dezakegu. Nahi dugu, pues que egin el ojo, pues venga, egingo diogu. Jeitsi, hemendik, eta hemendik.
eta lehen bezala utzi. Tak. Ikusten? Txek. Igual azkarragoa indezakegu. Egingo dugu pixka bat azkarrago. Pati, iru. Iru fotogrametan egingo du itxiera eta beste iru fotogrametan irekiera. Pak. Eta lehengo prozesua errepikatu dezakegu edo zein momentu hau. Control copy, control paste, control copy, control paste. Orduan, tic, tic. Tiene el marciano con el toc. Orduan, hor ditugu martxanito guztiak, mugimendu horrekin. Zergatik egin du martxanito guztietan? Bai, egia da, bi kapa hauek berdinak, bi kapa edo bi konposaketa hauek berdinak direla, izen berdina daukatela, eta ezberdina dena hau dala desegin ahal izateko akatzen dugun martxanito hau, baina hemen barruan martzianoak denak berdin-berdinak dira. Orduan, bati animazioa eman ezkero, konposizionetan dauzkagun martzianito guztiak egingo dute mugimendu berdina. Ulertzen da? Ondo dijoa? Erabili esakezue chat lehioa nahi duzuen momentuan, edo zertarako. Orain lortu dugu retardo ez izatea, así que edozein momentuan galdetu edo gelditu emanaldia, ados. Vale. Bueno, ikusi dugu, gutxi gora bera, nola animatzen den maskarekin. Nahiko bagenu erdiko martziano hauek beste era batetara mugitzea? Nola egingo zenukete? Hau da pixka repaso, aurreko aurreko zuzenekoan ikusi genuenaren errepasoa. Konposaketa bi hauek esan dugu berdinak direla. Zergatik? Konprobatzeko era bat. Hemen eskubiko botoiari emanez, joan gaitezke opzionetara, esaten dula, revelar edo erakutsi proiektuan. Eta martziano lerrokada konposaketa hau pizten zaigu. Hemen gauza bera, beste kapa hau geratzen dut, esaten diot, erakutsi proiektuan nun dagoen. Eta ikusten duzue, konposizio berdina pizten zaigula. Hemen berriz, esaten badiago erakusteko, pak, beste konposaketa erakusten digu. Orduan, logikoki, demagun erdiko lerrokada aldatu nahi dugula, egingo genukena da konposaketa hartu, duplikatu nola egiten genuen duplikatu, Ctrl D. Eta automatikoki gehitzen dio zenbaki bat, gehitzen dio unitate bat. Daukago lerrokada 0, lerrokada 2, lerrokada 3. Hemen izango diogu martziano lerrokada erdikoa. Eta erdiko lerro hori aldatzeko, lehen esan genuen bezala, martziano lerrokada, sakatu, proiektuan daukagun konposaketa arrastratu, eta ordezkatzeko, horrela besterik gabe soltatzen badugu, pak, gehitzen zaigu konposaketa honetan. Baina ordezkatzeko egin behar duguna da, arrastratu eta alt tekla sakatuta mantenduz, arratoi askatzen badugu,
egiten dugu ordezkapena. Hau oso erabilgarria da. Ulertu da? Ez bada ulertu, berripikatuko dut, Control Z, hemen daukago, lerrokada, eta hemen lerrokada bi. Ai, eskemen esaten digute, batzuk esaten digute, elbide okerrean daudela. Bakizu zer gertatu zaigun? Txan dut, arazotxo bat. La Rochana Video está metiendo en directo. Video está metiendo. Bai, bueno, kanalean sartzen basarete, hau ez du zentzurik, ze ja hemen zaudetenak. Horrentxe, bale, batzuk daude. Ez zala kargatzen, ez dakiz zer, bale. Igual arazotxo bat egon da, a ber, orain sartu zaretenei, ze, bueno, ibili naiz komunikaziokoekin gora eta be, eta berriro hasi dut sesioa, eta ez dakit elbidea mantentzen den, edo ez, uste dut baiez, eta bestela, Larrotxeneko kanalean sartuz, hor agertzen zaizu, pink, abisu bat, esan ez, hago hemen, WhatsApp jasotzen, vale, edo egiratu zuzeneko abisua. Vale, bueno, espero de poliki jendea erakartzen joatea. Eskerrik asko, zorionak, ja ikusi ditugu bideoak, zorionak jaso ditu bideoetan, eta dena. Bueno, a ber ja bakean uzten gaituzten. Bueno, zer egin nahi genuen, nun geunden? Erdiko lerroka da, ordezkatu nahi genuen. Ja, sortu dugu, duplikatu dugu konposaketa, Martziano lerroka da erdikoa izena jarri diogu. Hau oraindik ez dugu inon irabili, horretarako ere oso interesgarria da hemen informazio hau begiratzea, esaten dizu zenbat aldiz erabili izan den konposeketa hori. Eta badakigu, erdiko lerroka da, ez dela inoiz errabilita izan. Orduan, jun gaitezke erdiko lerroka da honetara, hau itzaliz, konprobatu dezakegu erdikoa dela, eta arrastratuz, alt teklari eman, eta orain ez dugu ezer ikusi aldatzen denik, baino badakigu erdiko konposaketa hori ezberdina dela. Konposaketa honetan sartu ezkero eta beste motatako animazio bat egingo bagenu, aldatuko genuke Martzianoaren animazioa berriz ere kapa guztietan, ze Martziano bakarra daukagu. Betiko trukoa erakutsi proiektu lehioan eta Martziano bakarra daukagu. Baina egin dezakeguna da Control D, duplikatu, Martziano bi, eta lehen esan dugun bezala, truko hori, ordezkatzeko trukoa, balio du ere simultaneoki kapa askorekin egitea. Kapa honetan dauzkagu 6 Martziano, aukeratzen baditugu maiuskulekin beti bezala, ez? 1, 2, 3, 4, edo zuzenean lehenengoa eta azkenengoa sakatuz, guztiak aukeratutak ditugu. Ordain, arrastratzen dugu Martziano bi, eta alt tekla sakatuta mantenduz, denak dira Martziano bi. Orain, sartzen bagara Martziano honetan, aldatu dezakegu animazio hau, beste geruzetan edo beste konposaketan dauden Martzianoei afektatu gabe. Ez dakit esplikatuko nahi zen, baino hori esan dakoa, edozein momentuan esan galdetu, Horrela, adibidez, ez? Bueno, pues, ari naiza ojo egiten, horrelako beste mugimendua.
Azten da horrela, eta egiten du horrela, eta egiten du horrela. Ordun. Borratuko ditut lehen egindako fotograma guztiak, eta aurrekoan egin dugun bezala, egingo dut copy-paste, copy-paste, copy-paste. Are gehiago, beste truko bat. Keyframe gehiago kopiatzen baditugu, denbora aurreztuko dugu. Eta Ctrl V. Orduan, ze gertatuko da orain? Erdiko lerrokadako martzianoak erabatera mugitzen direla, eta goiko lerrokada eta beko lerrokada era berdinean mugitzen direla. Ulertzen da? Mute, el WhatsApp. Ja, pues es que ezin da. Vale. Txez, itzali dut. Bueno, hau, martzianoak, pixkatu lertzeko konposaketak eta geruzen asuntoa. Ez dakit ulertu den. Zenako konplejua da, baina oso garrantzitsua da programaren mekanika ulertzeko. Animatzeko bestera bat, orain nek egin nahi nuen, adibidez. Beko geruzanetan martzianitoa desagertzen da besterik gabe. Ikusi dugun ariketa, uste dut Iñakik bidali duen ariketa horretan, laserra martzianitoan jotzean desagertzen zen eta puntuak eta agertzen zen. Hori funtzionatzen du nahiko ondo, transizio hori egiteko, baino demagun nahi duzuela esplosio bat egin edo nolabait martzian hori desegin, ez? Era asko daude hori egiteko, baino lehen aipatu genuen bezala, oso interesgarria da, kapan sakatu ezkero, beti irekiko digula gauden puntuan, gauden denboran. Hau da, hemen doble klik egiten badugu, irekiko digu konposaketa hau gauden momentuan. Kasu honetan, ikusi nahi dugu ze gertatuko den desagertzen den momentuan. Orduan, jartzen gea justu laserra kolpeatzen dion momentuan, eta pak! Ikusten, hemen irekitzen digu konposaketa justu geruza hau, martzianoaren geruza desagertzen den momentuan. Eta hemen, has gaitezke, ikusi dugun bezala, hartuko dugu martziano honen duplikazioa, hau da, kapa hau hartu eta berriro beti bezala Ctrl D egin. Badakizue, beti bezala, ertzetatik estiratzen, ez? Hemen egiten badugu, mugitzen baditugu ertzak, iraupena aldatzen dugu. Interesatzen zaigu puntu honetan jartzea, hemen bukatzen zen, desagertzen zen martzianoa, eta gu jarraipen txiki bat emango diogu, orduan jarriko dugu urrengo kapan martzianitoaren duplikazioa, eta zer egingo dugu? Gure martzianito hau da, puskatuko dugu. Kasu honetan, ez daude maskarak. Ze animazioa, konposaketa honen barruan egin dugun. Maskarek ikusteko, hor doble klik eginez, hemen agertzen dira, ez? Maskara guztiak. Baina, hemen martzianoa dago konposaketa honen barruan. Kasu honetan guretzat hori erabilgarria da, segin nahi duguna da, maskarekin zatikatu, ez? Tegingo dut, hemen zati bat, duplikatuko dut. Kapa, Ctrl D,
eta mugituko dut maskara. Hor beste zati bat. Duplikatuko dut kapa duplikatzen dira propietate guztiak eta maskara guztiak eta dena. Eta eukiko bagenituzke keyframeak ere duplikatuko lirateke. Hemen beste zati bat. Hemen duplikatzen dut, eta hemen, bueno, egingo dut azkar batean. Hemen beste zati bat. Duplikatzen dut, eta hemen beste zati bat. Horrela. Duplikatzen dut, eta hemen beste zati bat. Eta bukatzeko, azken puska. Egin nahi dudana da, martxanitu hau apurtzea. Orduan, lehen kapa bakar batean zegoen martxanitoa, orain daukagu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kapetan. Zatika, zatituta. Bueno, aukeratzen ditugu kapa guztiak. Ematen diogu hemen propietatei, transform. Eta hemen, az gaitezke jolasten. Venga, zati honekin zer egingo dugu. Rotatu, desplazatu eta eskalatu. Posición, escala y rotación. Aurreratzen ditugu fotograma batzuk. Eta mugitu dezakegu, lehen ikusi genuen bezala, mugitu dezakegu balore hauei emanez, horizontalki eta vertikalki, edo sakatuz eta eskuz arrastratuz. Venga, mugimendu hau desplazatzen dugu, rotazioa ere, zergatik egiten du rotazioa horrela? Bakizue, zergatik? Bai, ez? Punto de anclaje hemen daukagulako. Eta rotazioa eta eskala beti hartuko du hau eje edo ardatz bezala. Eukiko bagenu punto de anclaje erdian, rotazioa erdian egingo luke. Kasu honetan puntan daukagunez, jarriko dugu puntan, rotazioa egiten du horrela. Igual kasu honetarako nahiago dut erdian izatea. Zer gertatzen da? Karo, puntu anklaje mugitzean, lehenengo puntua ere mugitzen da. Ze kokatzen du punto de anclaje dagoen lekuan. Hau da, horrela, martxanoen erdian baldin badago punto de anclaje, eta punto de anclaje mugitzen badugu, gero, urrengo mugimendua egitean, gauza raroak egin ditzazke. Horregatik beti gomendagarria da, edozein momentua, edozein mugimendua egin baino lehen, punto de anclajea finkatu. Orduan, mugitzen dut, onaino. Da posizio hori punto de anclaje mugitu baino lehen bi keyframe hau jarritan nituelako, gero punto de anclaje mugitzean kontrola galtzen dut. Ez da bueltatzen bere lekura, baizik eta punto de anclaje zegoen lekura. Orduan, itzultzen zait asko zurrunago. Punto de anclaje mugitzen badut berriz mugimendua egin baino lehen, nahi dudana lortzen dut. Hau da, rotazioa egiteakoan, baitu. Igual gehiegi, Ze oso azkar dijoa, egingo dut mugimendu lehun bat, horrela. Eta igual, keyframe gehiago, distantzia gehiago emango diogu, mugimendua suabeagoa izateko. Bukaeraraino, venga, azken kaparen bukaeraraino. Azkenean dia, eta hau, importante, ze iropena dauka
kaparen zatitxo hau? Ba, hemen, info lehioa horretarako erabilgarria da. 12 frame dira. Empieza en el 11 y acaba en el 22. Info lehio honek ere balio du kolorea zein den jakiteko. Kolore baten gainean kurtsorea ipintzen duzunean, hemen pizten da, hemen laukitxo honetan pizten da ze kolore gainean zauden lehioa eta ze balore RGB, gorria, berdea eta urdina, ze baloretan dagoen, ez? Baina iraupena nik erabilgarritasun asko ikusten dio. Kontuak ateratzen eta hasieratik eta bukaerara joan beharrean begiratzen duzu hemen zenbait erauten du eta da guai. Eta eskala, eskalarekin ere jolastuko dugu, guztiz desegin arte. Zer egin dut? 0 bat sartu dut. Orduan txikituko da. Vale, pues orain gauza bera ingoet, zatitxo guztiekin. Posición, rotación, eskala. P, R, S. Mayúskulas edo shift sakatuta mantenduz, desplegatzen dira. Usten dut, hasierako balorea bere puntuan, eta eskuz arrastratzen dut, kasu honetan gauza bera, con el punto de anclaje, baina oso askarra denez. Ikusten duzue? Hemen berriro. P, R, S. Posición, escala, rotación. Onera ekarrikoet. Emango diot rotación pixka bat. Eta eskala 0. Eta ikusten duzue, nola juten da poliki zati bakoitza apurtzen. Posición, rotación, escala. Da pixka bat astuna, ze kapa asko dira, eta, bueno, egin behar da ez dakitzen bat aldiz, 7 aldiz esan dugu, 7 zatitan puskatu dugulako martxanitoa, baina efektua polita geldituko da. Posición, rotación, escala. Eta, pum. Hemen ez dudan egin, izan da, posizioa mugitu. Orduan, kenduko dut hau. Mugituko dut posición. Mugituko dut eskala, y la rotación. Hemen gauza bera, posición, rotación, escala. Galderaren bat baldin badago, saiozu, posición, rotación, escala. Mugituko dugu. Eta horrela. Eta hemen bukatzeko gauza bera, posición, rotación, escala. Hau gero grabaketan igual kamera rapidan jarriko dut. Se da pixka bat astuna, ez? Baina orain ikusiko dugu zer gertatzen den martxanit horrekin. Bueno, hainbeste lana txorrada hori egiteko, baina polita gelitzen da, ez? Ikusten duzue? Gauza ona, ja behin egina daukagula, onera etortzen bagara eta esaten badiogu, Ctrl D berriz ere, rayo láser, Ctrl D, hemen rayo láser daukagu hor kokatuta, baina hau balio zait, truko oso importante bat kontatzeko. Teklatua ze letra ziren PRS, hau painaki, eskerrik asko, bai. PRS, mayúscula sakatuz. P de posición, R de rotación, S de escala. La T es transparency, pero sirve para la opacidad. Vale, bueno, hori teklatuen atajoen asuntua sartuko garela edo jungo gara poliki ikusten. Truko, super truko. Daukagu rayo láser, lehenengo rayo láser horren kopia, hemen, que tankea hemen daukagunez, ez daigu ezertarako balio, ez? Eta esaten dut nik, eraman nahi dut disparo hau tankea dagoen lekura.
Orain, besterik gabe mugitzen badut, ze gertatzen da? Badaukat lehenengo fotograma, bukaerako fotograma, eta erdian sartu dut beste fotograma bat, nahi dudan horizontalera. Baina, karo, men lortzen dudan efektua, da parabola hau egitearena. Eta ez dugu hori nahi. Orduan, nola mugitzen dugu ardatz edo eje batean daukagun animazio bat, nola desplazatzen dugu nahi dugun beste leku batetara. Ba, nik dakidanez, bi aukera daude. 3 aukera daude. Eta hau oso erabilgarria da eta askotan erabiltzen da. Lehenengoa, posizio honetan eskubiko botoiari eman, eta saiozu separate dimensions. Dimentsioak separatu. Eta de repente daukagu la posición X, la posición Y y la posición Z. Egia esan Z agertzen zaigu, ez dakit zergatik 3D kapa bezala sakatuta daukadalako. Baina momentuz ez dugu behar. Posición X y posición Y. Kasu honetan, batzutan, beste trukito bat, batzutan molestatzen du hainbeste markadore edo hainbeste informazioa izatea, batez ere elementu txikiekin jolasten ari garenean, adibidez, daukagu laukitxo hau, formaren ertzakak inguratzen ditunak, bidearen puntu guzti hauek, elementu asko daudenean, eta batez ere elementu txikiak daudenean, da pixka bat rollo. Horretarako, joan zaitezke, hemen, 3 marratxo hauek agertzen diren puntutxonetan, edo botoitxonetan, eskubiko botoiari eman, eta opciones de visualización, edo view options. Eta hor, esaten diozu, kendu dena, layer controls, eta desagertzen dira. Eta horrela ja ikusten duzu oso era realista edo emaitza nola izango den bezala, ez? Edo zein momentuan itzuli zaitezke, eskubiko botoia, ver opciones, layer controls, berriro, eta hori hartzen da. Baina orain kenduko ditugu. Bueno, basanaten ari ginen bezala, daukagu mugimendu hau, baina egia esan mugimendu hau bakarrik vertikalean mugitzen da. Horizontalean ez da mugitzen, baina nola kolapsatutak edo batera geneuzkan bidimentsioak sartu dizkigu keyframeak bidimentsioetan. Baina X posizioan dauden fotogramak ezabatzen baditugu, ez da ezer gertatzen. Eta borratu ditugunez X dimentsioan dauden fotogramak, nik displazatu dezaken nahi dudan lekura animazio vertikala mantenduz. Orduan, jazta, badaukagu nahi genuena. Ulertu da? Un lío, Bueno, kasu honetan kasu honetan no le da ningún marciano. Jarraituko dugu ibilbidea, aber noraino iristen den. Bueno, baz da iristen. Baina trukito honekin esan dakoa, mugitu dezakegu nahi dugun lekura. Y aquí ya le pegará alguno, ¿no? Ba beste aldera. Ba, ikusteko, ja, ziurtatzeko norbaiti joko diola hobeto horrela. Horrela, bueno, ba, aztiroago izango da, tiro hau. Daran abiadorerekin, ba ez da bat ere erresa. Hemen. Bueno, hortik. Hemen egiten du tiro. Eta hor, jotzen du. Ba, nola egin? Beste esplosio bat, hemen, martxanaren lerrokada, bigarren lerrokada honetan, oza, lehenengo lerrokada honetan, aldatuko diot izena, enterrarekin beti, martxano, beheko jarriko diot. Beheko lerrokada. Hemen bi aldi zakatuz,
irekitzen zaigu behar dugun momentuan. Martziano hause da. Moztuko dio, bueno, moztu dezaket iraupena, ikusi dugun bezala arrastratuz, eta egin dugun animazioa. Kapa guztiak selekzionatzeko, kontrola. Aukeratzen dugu, konposaketan daukagun kapa guztiak. Eta kolapsatzen baditugu, askoz leku gutxiago okupatzen dizkigu. Hau oso erabilgarria da espazioa liberatzeko. Hemen ditugun esplosioaren elementuak, nik egingo nuke igual prekomposizio bat. Adibidez, bueno, zazpi geruza hauek aukeratutak ditugu, etortzen gea a kapa, prekomponer, explosión, o estanda. Eta hemen daukagu estanda izeneko kapa berria. Aldatuko diogu kolorea, jarriko diogu zerbait goxoago, laranja bat estanda egiteko. Eta kopiatzen dugu, onera ekartzen dugu, eta klaro, noski, mantentzen dugu aurreko kaparen kokapena, baina hau, mugitu dezakegu nahi dugun lekura. Nago justo fotograma bat aurrerago erreferentzi bezala hartzeko martzianitoaren kokapena. Baina orain gainean jarri dudala, desplazatuko dut fotograma bat. Eta horrela, jarraian daukagu animazioa. Ikusiko dugu, hasieratik animazioa. Egia esan, oso astiro joten da. Ez gustatzen abiadura hori, disparoaren abiadura. Eta nola oso gutxi mugitzen den martzianito hori, nik uste dut aurreko abiadura usten badugu, balio zaigu. Jazta. Pero orain, oso ariketa ona, nahi gabe. Precomposiciones como agrupar. Bai. Es como en Premiere hacer un nest. No como hacer un grupo, como hacer un nest. Gauz ezberdinak dira. Baina bai, sortzen du konposaketa berri bat, daukazun aukeratu duzun materialarekin. Kapekin. Zer gertatu zaigu? Disparoa azkarrago joatean, orain esplosioa ez dator bat. Ez dago sinkronizatuta. Baina horretarako dago, marabila hau, bi aldiz sakatzen duzunean, esaten dizu ze puntuan zauden. Orduan, nik eraban dezaket, moztu behar dudan kapa, moztu bere puntuan, eta estanda hemen jarri. Orain juten gea hasierako konposaketara, eta badaukagu. Bai? Oso ondo. Bajun zaigu emanaldia honekin. Erakutsi nahi dizuet hurrengo ostegunerako prestatu dudan material bat, ikasgaia, 5. ikasgaia. Pizka bat, promozioa egiteko, eta jakin dezazuela, aurrekoan esan dizuen sartuko ginela aste honetan benetazko materialarekin, eta jarraitu dugu martzianitoekin. Baino argazkiekin eta horrelako benetazko materialarekin hasiko gara. Urrengoa da laugarrena, bai, laugarren zuzenekoa. Baino hau da 5. bideotutorialaren materiala. Jongo gea pixkat sinkronizatzen, gutxi gora bera ari gea jarraitzen programa. Geruzak,
pixkat aurrerago goaz, zuzenekoan bideotutorialarekin baino. Bideotutorialarekin aste honetan ikusi ditugu importatzeko moduak, eta datorren astean ikusiko ditugu geruzak. Geruzekin benetazko materiala erabiliko dugunez, zuzenekoan ere material berdina erabili nahi dut. Eta gainera esan bezala, zuzenekoa bukatzen denean, artxiboak igoko ditut, zuek ere jolastu alizateko. Hay ama las capas. Pues con las capas vamos a jugar a tope. Egingo dugu horrelako gauzak. Materiala oso da Photoshopeko irudi bat, aprobetxatuz Harold Lloyden pelikula ja eskubiderik gabe daudela, edo, bueno, royaltiak ordendu beharrez direla, irudi mitiko hau hartu dut eta jolastuko dugu. Ikasiko dugu, ez bakarrik ikusi duzuen mugimendutxo hori nola egin, imaginatu dezakezue, engeruketa edo punto anklajearen garrantzia. Ez hori bakarrik, erlojua ere irekiko da, itxiko da, hemen dauden kotxeak ere mugitu ahal izango ditugu, eta gauza interesgarri pilo bat ikusiko ditugu. Así que, datorren ostegunean ikusiko gara elkar, eta gauza oso garrantzitsua, ezerrez galtzeko, egin zaitezte YouTubeko kanalaren arpidedunak. Jasoko dituzue alertak, zuzenekoak, eta bideo berriak igotzen ditugunean. Eta aldi berean, 100 suskriptorera edo arpidedunetara iristen garenean, lortuko dugu helbide normal bat izatea. Osea, youtube.com/larrotxene, eta ez orain arte daukagun galimatias irakurte zinori. Así que ea 100 arpidedunetara iristen garen lehen bailen. Besterik gabe, ia 8 dira, usten zaituzte txalokada joatea, eta gogoratu, aste artean beste bideo tutorial bat, eta ostegunean beste zuzeneko bat. Eskerrik asko eta laizter arte larrotxeners.